eta zure eskutik duten bertze oro grazia, eta salba zuk dezazun zuri gomendatuia. O handere, eszelente, ezein paregabia, salbatuietarik, nizan, egidazu grazia. Zuri gomendatzen uzu hila eta bizia, neure gorputz eta arima, eta dudan guzia, otoi behar orduietan, zu zakizat balia, eta otoi, zu goberna ene bizi guzia. Eta irabaz, jenkoaganik indar eta grazia, bekatu iez egiteko unsa penitentzia, eta gero bertutetan deramadan bizia, eta egin gauza orotan haren borondatia. Begira, otoi meskabutik ene gorputz pobria, bekatutan hilez nadin egidazu grazia. Sekulakos damnaturik enoian galduia, baina zure eskutik dudan salbatzeko bidia. Eta gero, dauginean, ene diozia, arimaren partizeko oren izigarria. Ordu hartan behar baitut, eman, kondu ertsia, egin oroz, rezebitu neure meretxituia. Eta ez jakin, lehen gaioian, non daten ostatuia, ez etare, zu ezpazira nor dakidan balia. Ordu hartan, elzakizat, otoi, ama eztia, ararteko leial eta neure aiutaria. Otoi, zure gomenduian, arrarima tristia, ordu hartan, jo ez dezan infernuko bidia. Zure seme jaunareki egidazuakia, bekatuiak barkaturik didan parabizuia. Eta nik, handak usadan zure begitartia, eta zainduieki lauda haren majestatia, zeren unsaurit ziten nizaz ama eztia. Gogo honez, erranen dut zuri Ave Maria. Orazione aur derrama Andredona Maria, otoi gomendatu duzun hila eta bizia.